maiatzean, Atenaseko sukaldea, Zaporeak elkarteak zuen sukaldea bertan bera gelditu egin zen, eta orain ia urtebete geroago beste bat ireki egin dute, baina Lesboseko Irlan. Gaurko gonbidatua bertatik dator, Bolondresa da, Mariano Galarza. Ongi etorri, arratsaldeon. Baita zure, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, nek ongi gaude, momentu honetan hemen. Hemen ere lanean egiten dugu, haien alde edo haiendako dirua eta janaria biltzeko, bada lana. Bai, errefuxiatuentzat. Bai, hori beti ere errefuxiatuentzat. Zaporea sortu zen errefuxiatuei laguntzeko edo horren asmoarekin. Orai dela 2 edo 3 urteia ikusita ze jende uholde etortzen zen, batez ere Siriako gerratik etortzen zenean, momentu batean Donostiako elkarte gastronomiko batetik sortu zen idea janaria emateko edo laguntza emateko. Eta geroztik joan da pixka handi zen, eta Iruñan ere sortu da beste talde bat, eta horretan ari gara. Bai, ez da Atenasen hasi, baizik eta beste irla batetan, gero Atenasera pasa eta orain Lesbos. Bai, hori zea. Hasiera batean ebilizien urte bat edo ebilizien nahiko itxioz Irlan, aritu ziren lanean, hori ematen zieten bazkari edo asko ondien kanpamento batean. Gero beste garai batean pasatu zen Atenasen, Atenasen sortu zen egin zen beste sukalde bat. Hor kolaborazioan egiten zen beste erakunde batekin, beste ONG batekin edo ari ziren lanen, horiekin batera, eta gu janaria eman, eta beste eginkizunetan ari zen ziren, eta hori ere itxi zen, bukatu zen. Batez arazo administratiboak izan ziren, baimenak eta ziguten ematen, edo zutena behar bezalako baldintzak, eta azkenan itxi ziren zen. Eta gero, hainbat esforzuak eta areginak egin ondoren, azkenean lortu dugu Lesbos Irlan, sukalde bat irekitzea. Momentu honetan irekita dago, zorionez, eta martxan dago, eta horri gara momentu honetan bazkariak edo janariak banatzen. Bai, esfortzua azkenean kostu ekonomiko handia suposatzen duelako eta bolondresak zarete. Bai. Hor badia bi zutabe edo bi dienak ez, alde bati dago behar da horretarako aurrera emateko dirua, esfortzu ekonomiko da, sukaldean montatu behar da, eraman behar dira gauzak, janaria lortu behar da horretarako, eta gero dago personak dia denak voluntarioak gara, eta horretara joaten gara. Horrez, egiten dira txandak, 3 asteko txandak edo egiten dira normalean, eta horietan jendea joaten da 3 asterako. Horiek bukatuta beste batzu joango dira, baten bat gelditzen bada, gelditzen da. Zaporeak taldea Gipuzkoarra da, baina hori Nafarrak ere joaten dira, bai. Antolamendu aldetik dira sortzez, esan dudan bezala, Gipuzkoan Donostian sortu zen, baina gero zabaldu da beste tokietan. Eta horrela badaude, eta Iruñan sortu da talde nahiko handia, independiente edo nahiko handia, alde batetik dirua edo sortzeko eta lortzeko Nafarroan egiten dugu lan independiente, baina gero hango antolamendua egiten dugu besteekin batera. Badago antolamendu batua edo, modu zentralizatu egiten dira txandak eta horietan, ez? Naparrak joten gara, baina baita ere Gipuzkoako beste batzuk, edo kanpotik den edo voluntario den beste donor, onartzen da donor. Joan daitekena, horrela egiten da bai. Eta orain dagoen sukaldean, zenbat noiz hasi zen funtzionamenduan? Sukaldea hasi zen iraila urrien parten edo hasi zen, ireki zen edo momentu edo martxan jartzen, baina berez orain dago aurten otsailean edo otsailetik aurrera ari da. Otsailetik aurrera hasi ziren taldeak joaten edo txandak egiten edo martxaila edo janaria banatzen, berez horretan. Emakumez, bai? Bai, momentuetan banatzen dira 1.500–1.300 bazkari edo banatzen dira egunero. Eta hori momentu honetan ez da hor Moria izeneko kanpo horretan banatzen. Beren zen da hor kanpoan dagoen, sukalde dago kanpoan, 500 metrora edo dagoen kokatua.
eta momentuetan banatzen zaie, holako talde esan dezakegun ahulenei edo izango dienak, emakumeak eta umeak. Eta zergatik hori, horiek ateatzen dira kanpamentutik edo horretatik, egunez, hainbat ordu egite duten ekintzak, formazio dela, edo umezako jolasak, edo zerbait formaziorako, edo zerbaiterako. Eta horiei ematen zaie, gero, janari arratsaldean ematen zaie janari bat. Ez da egun osoko janaria, azkenan da janari bat, zainteke afari edo ezakigu zertarako erabiltzen janaria, saiatzen da ematen nahiko osatua edo egun bateko janaria, eta orduan ematen zaie, ogia eta frutaren bat edo beste zerbait, eta gero janari on bat, izan daiteke arroza, lekak edo bestelako, edo inasia barazkiekin, edo beste edaragi puskak edo zerbait. Hortan egiten den platera handi bat, neko kompleto esan zeguna. Zuan izan zara? Ni Atenasen izan nintzen, eta Atenasen antzeko zerbait egiten zen, baina hango esan zugu bezeroak beste bazu ziren, edo ez ziren eremuetan, bizien bazu pisoetan, besteak ez dakit ze barrakoietan, eta etortzen ziren arratsalde janari horrezke. Baina horre ibili nintzen gustora, ongi horre lanean. Ezberdina, baina beharrak jarraitzen du. Horixe, beharra igual segitzen du. Atenaskoa ikusi ezin genuela atenditu edo hori, behar ere bazen, eta oraingo honetan Lesbosen beharra berbada handiago. Horre eremu oso handia dago, eta pilatzen dira asko, gehiegi ere pilatzen dira. Horre momentu batean pilatzen da. Eta janaria ematen zaie, ez dute janari gabe ez daude, baina ikusten dugu askotan ez dela janari behar bezalakoa, edo askotan nahi ez dute berorik jaten, eta horre beharrezko da beste laguntza bat. Eta askotan bolondresek arazoak topatzen dituzue baita laguntzeko? Arazoak dugu, alde batik administratiboak eta horretan jartzen zizkuten pegak edo hori, eta hain zuzen hori sukaldea irekitzeko eta horretarako arazo nahiko nabarmena izan zen. Eta gero bestadetik ere, eremuan sartzeko ere arazoak ezin dugu, edo arazoak eta izan dira. Eta batek izan ditu arazo bazu, argazki bazuk atera dituelako, edo baimenik gabe sartu delako ez dakit zer tokitan, eta eremua pentsa behar dugu hori direla eremu itxiak, ia kartzel modukoak. Dago polizia kanpotik hori zaintzen, eta horiek ez dute baimenari sartzeko, eta kanpoko inor ez da sartzen. Eta gu baimena bakarri dugu, hango lehen izan dudan bezala hango sektore edo populazio sektore ahulenei hori emateko zerbait, eta handi gehiago ezin dugu, eta ez dugu aukerari sartzeko. Hor dago gure mugak. Zer nolako baldintzetan bizi dira? Eremuetan bizi dien, Moria izaneko eremu handi bat hori, teorian, horiek hor bizi dira eremu provisionala da. Sartzen dira, llegatzen dienen ematen zaie toki bat. Kanpaina dena edo bestelako zerbait, eta janari minimo bat ematen zaie esiltzeko, hor daude. Arazoik handiena da askotan, behin-behineko egoera hori, izan itekenak egun batzuetako edo hori, luzatzen dira hilabeteak eta urteak. Eta hori etxipena sortzen da, bor pasatzen diren denbora luze, eta ez dute itxaropenik, ez dute ikusten etorkizunik, haiek pentsatzen dute igual Europa irekita dute eta jaungo dira lanera Europako haiek. Haiek ametsa hori Atenasen garbi ikusten genuen, haiek ez dute Grezian egon nahi, Espainian ere ez. Normalen dute haien ametsa edo helburu Alemania izaten da, edo Inglaterra dela, edo lurralde horietara joatea. Eta ikusten dute bide guztiak itxita dutela. Eta hor egon behar dutela denbora luzez, egonean. Egon itxoiten paper baten zain, janaria lortzeko ere hilarak 2 ordu itxoiten ematen dieten zerbait, egoera horietan bizi dira. Penagarri da, baina hola da. Bidaia gogor baten ostean gainera. Gainera ara llegatzeko, gehienak ere mafiari igual pagatu diote, Mediterraneo zeharkatzeko, asko etortzen dira Turkiatik, pasatzen dira
horretara. Eske lehenbiziko muga edo harresia dute Turkian. Asko alde egin zuten Siriatik, edo afganoak ere asko daude, eta gehiena bideratzen dute Turkia aldera. Europare Turkia eman die diru bat, mantentzeko, ematen dieten. Eta horietako asko gero alde egite dute gutxienez Europa izaten den Greziara. Eta hor beste arresi badute errefuxiatu kanpoak eta hor daude. Hori pixka da egoera. Bidaia gogor eta errealidade edo egoera, hazen olako egoeratik alde egiten. Bai, Siria famatu den adibidez Atenasen asko ziren Alepo hiritik etorriak, kurdo asko ere ziren. Orduan, gerrako egoera penagarri edo gogor horretatik ihes egin altzen moduan asko eta asko familia eta etxea eta dena galduta. Familia erabat suntxitua bai dago hiria, orduan ez dute esetxerik, ez da deus ere, haien alde egin duzuten artik eta zer lortzen duten aurrera begira. Azkenan gizatasun kontu bat da, ez? Joaten zaretenak hori bolondresak zaretez, mugitu egin zure kasuan zerk bultzatu zizun? Bueno, duintasuna, pixka bat egoera, bakoitzak ezagutzen dugu pixka bat, denok ezagutzen dugu gutxi asko gogoera. Egoera hori edabidetan eta hori isildua dago, ez dugu interesatzen hori ere asko azaltzea. Eta momentu batean, pentsatzen duzu zerbait egin zakezula, behar bada, eta abiatzen zara ara edo kontaktuan jartzen zara erakunde batekin lan egiten duena. Orduan da pixka bat duintasuna da, eta gu badakigu oso ongi, ez dakitango arazo oso handia dela. Eta guk ez dugu konponduko, guk ez dugu mediorik konpontzeko. Arazo ikaragarri handia da, ez dakite hemengo país edo bakoitz implikaturik Europa osoan ere dago, eta badakigu inori zaio interesatzen momentuetan soluzio ematea hori, orduan hor daude, pixka bat hori. Orduan gutxienez guk esaten dugu hor dauden bitartean, izan ezaten, janari duin bat, trato duin bat, eta egoera hori guk ere ezagutu eta zabaldu neurri batean hemen ere bai. Ezin dugu ahaztuta utzi eta hor bere egoeran hor hiltzen utzi ez. Eta historiak buelta asko ematen du eta gaur beraiek dira, ez dago justifikaziorik erabat, baina esan nahi dut ere buelta eman daitekela guzti pasatzen zaigu egoera haiek alde egin behar izan dute egoera txarra gerrak zirela eta bestelako edo goze dela edo, baina beste garai batean hemengoak ere alde egin dugu beste toki batzuetara eta tokatuko da ere, etorkizunean beste batzu mugitzea bere lurraldetik, egoera oso txar dagoenean, denak dugu eskubidea etorkizuna bila, etorkizun bat aurkitu nahian edo horretan mugitzen dira. Eta hori dira, orduan guk esaten du gutxienez, hori behar dute trato duin bat, eta behar dute erantzun bat ere, haiek dauden egoera oso kerro horretan behar dutelako personak bezala tratatzea. Horretan gaude. Esan duzu, Zaporeak erakundearen bitartez, ara joateko sistema hiru aste pasatzen dituztean bolondresek. Hor sistema ezaten da, badago sukaldari bat edo izaten da nahiko finko eta horregoten dien hilabeteak, horrek ematen dio pixka bat finkotasuna edo pixka bestela, eta horre markatzen du pixka bat zer ematen zaie jateko eta zer egiten den, eta beste gehienak gara laguntzaileak. Ni ez nahi sukaldari eta ni ez hemen tipula txikitu behar da oso ongi, tikitekataka. Orduan, badago sukaldari bat, eta gero, esan duzun bezala 3 astean behin, egiten dira txandak, egiten dira taldetxo bat, ara joango dena, eta beste batzu bueltatuko dira. 3 aste pasata, beste persona batzu, joango dira, beste talde bat, eta hori koordinatzaile badago hortan arduratzen dena, eta bidaltzen ditu 3 astean beti badaude, 6-7 persona, edo behar diena, momentu segun zenbat ere ze kantitate egiten den, eskatzen dute igual gehiago, baina kontrolatzen dute, eta horretan gara 3 aste lan egitea. Hor badago pisu bat, voluntarioak eta hor egongo direnak, eta horko lana markatzen da pixka bat, noiz hasten da lanea, noiz egiten da sukaldeko lana, eta gero haiei janari ere banatzea.
egiten dira razion edo egiten dira platerak, eta hori gero arratsaldean egongo da banazera. Edo tortzen dira eta banatzen zaie. Eta hori guk esaten dugu, hori ere, banazea bera ere modu duina da personei bezala tratatzea eta ongi agurtu eta ongi tratatu eta emateare janaria kondizionean eta hori ere eskertzen dute. Eta gure zatere polita da aldi berean, janaria ematen duzunean, jasotzen duzun eskerronekoa eta hien irrifartxo bada edo, bueno, hori da pixka bat. Pixu baten uzten zaizu minimoa delako, baina azkenean dena zuen poltsikotik. Bai, bueno, segun hori esan behar da, diru zongi baldin bagaude, erakundeak dirua ongi ikusten badu baduela, bidaia ere pagatzen digute. Bidaia ere ez dago, bidaia ez dute hegazkinaren kostua, pagatzen digute. Eta orduan, dirua lortzen bada, pagatzen zaila voluntarioi hori. 3 astekoa. Ze horretaz gain bada aukera, aste batekoa edo joaten direnak, edo 2 astekoak, edo baten bate nahi du ikusi, edo, bueno, hori ez zaila zer pagatzen. Hori joaten dira bere kontura eta horre egoten dira. Baina 3 astekoak bada aukera bidaiare ordaintzeko. Zaporek hartzen du bere gain eta hori. Eta ez badago dirurik, igual esaten digute dizu, oraingoan ez dago dirurik, hori ordaintzeko. Eta denbora muga hori zergatik, 3 aste? Bai, 3 aste kalkulatua dago edo pentsatua dago, izaitekela epe logiko bat, o plazoneko hori, lan egiteko gehiegi nekatu gabe edo pixka baia persona batzuk ere nekatu egiten gara, eta hor ez da erraza alde batik lan egin behar da, lan fiziko, hori ez gaude ohituta sukaldeko lanetan egiteko 1000 persona, 1300 personetako kantidadeak, patatak zuritu eta horako lanetan, eta orduan horrek ere nekatzen du, eta gero haiekin dagoen harremana edo zaudela pixka sartuta mundu horretan burbuila bat badago, refuxiatuen mundua eta horretan barruan sartuta, horrek pixka nekatu egiten da, eta behar dugu behar bada, gero pixka oxigenatu utzi, eta lan egin, baina ben Iruñatik edo beste modu batetik ez. Bai, harreman pertsonalak sortzen baldin badira, azkenean atxikimendu hori eta beraiek han geldituko direla ez? Bai, gogorra da hori pentsatzea, zuka hor lan egiten duzu, baina momentu batean bukatu egiten duzu, bukatu duzure lana, eta ni banoan ere erosotasunean, ongi bizi naiz hemen, eta bakizu hor segituko dute hor, eta segitu dute etorriko da negua, eta pasako dute hotza, eta janaria euskalo, igual kendu digute guri baimena Atenasen garatu zen bezala, eta gelditzen dira, ez dakigu haien etorkizuna eta haien nola moldatuko diren, hori bai. Eta hori ere beti pentsarazten egiten dizu, pixka gogorra da. Eta 3 astero beti taldeak sortzen dira badago jendea laguntzeko prest? Bai, orain arte behintzat beti egon dira, egon da beti jendea. Esan behar dugu, talde hemen Iruñan egongo gara, 30 edo ez dakitzen behar bada handi arai bateko pres egon gaitezkenak, baina gero Donostian badaude ez dakitzen bat, horren beste gehiago egongo dira, eta Bidasoaldean badakigu ere badagoela beste talde batzu direla, Bilbotik edo ere batzuk joaten dira, eta gero hortaz gain badira Estatu Espainiarretik ere harreman jartzen da Zaporekoekin badakite zertan ari garen, eta igual bolondres batzuk ere agertzen dira. Eta esate duten nahi dutela hor egon 2 astez, 3 astez, eta horiek ere antolatzen da edo ematen zaila aukera. Orduan orain arte behintzat sortu zenetik beti egon dira voluntarioak, eta zorionez ongi joan da edo posible izan da aurrera eramatea. Lehen aipatu duzu hemendik ere lan egiten dela. Bai, hemen dago lan horren beste parte bat, eta oso importanteare, han janaria emateko beharrezkoa da diru kantitate bat, eta beharrezkoa da bestela janaria. Orduan, janaria ere hemendik bidaltzen da. Egiten dira ere janari bilketa batzuk, Eroskin ere eta Leclerc egin dira batzuk, gero hilabete honetan egingo da, Eroskin bertan egingo da janari bilketa bat, eta orduan horiekin guztiarekin
Bueno, horiek eta besteetik ere badira beste donazio edo doikuntza batzu, beste enpresa batzuek ere ematen dizkigute hainbat janaria, ezaten Nafarroako barazkiak edo bestela ez dakit nork ematen digun bestelako edo esnea, ez dakit beste enpresa batek, eta hemengo enpresek ere ematen digute. Eta hori guztia normalean kamioi batean bidaltzen da ara. Kamioi normalean betetzen denean, eta haiek eskaerar egite duten aizu, baina gure biltegiari da gutxi zen, behar da hemen zerbait, orduan, bidaltzen da janaria. Eta horretaz gain, hango janari freskoa ezakeguna, fruta eta ogia eta erosten da egunero hor, eta hortarako ere behar da dirua. Orduan egiten dira ekintzak edo janaria lortzeko, edo dirua pixka biltzeko, ez? Hemengo ekitaldi diferente egiten dira urtean zehar, dirua biltzeko, izateko fondoak bidaltzeko. Eta ekitaldien artean, maiatzaren 12an, pintxo solidarioaren festa egingo duzue. Hori da, egiten dugunen artean, beste batzuk ere egiten dira, beste ekitaldi batzuk, baina hori da guretzat importantena edo politena berba da ere, bai. Pintxo solidarioen festa izango da maiatzaren 12an, San Francisco plazan, eta, izango zer da pintxo solidarioena? Pintxo solidarioena gu kosk izena jarria dugu, edo jarria dugu. Orduan festa horretan da, izena esaten da bezala, pintxoak dastatu, badia pintxo diferente asko, eta diru hor pintxoek ordaintzen dira, eta biltzen voluntarioa daude jakina, banatzeko eta hori, eta orduan biltzen den diru guztia, ara bidaltzeko. Horretarako behar dira pintxoak jakina. Eta pintxoak tabernariek edo hori ematen digute. Esan behar dugu, joan den urtean adibidez, 50 bat tabernak parte hartu zuten, hau da eskaini zuten bere pintxoak, eta orduan horiekin egin genuen pixka festa hori. Parte hartzea eskartzekoa da oso ongi izan zen, eta ongi, tabernen partetik, jartzen dugu jaima moduko historia bat, taberna bakoitzak badu, eta hor jartzen ditu bere pintxoak. Horretaz gain, musika edo zerbait badago, edo dantzariak, musika eta beste zerbait ere egongo da egun horretan, festa eguna da. Eta orduan jendearen partetik, jende guztiak inbitatu eta egiten dugu, parte hartu festetan ongi pasa, azkena da festa pintxoak eta ongi pasa goiz bat hor plazan, eta aldi berean badakizu laguntza ematen diozula Grezian duten refuxiatu horiei. Zer biltzen den guztiara joango delako. Horixe da, pizka festa hori bai. Goiz polita eta beharrezkoa ere. Horixe, hori beharrezkoa da, laguntza guk ere laguntzen dugu, gure partetik voluntarioak eta hori, baina beharrezkoa da ere jende guztiaren laguntza, bestela ez da posible aurrera eramatea. Eta informazio gehiago lortu nahi baldin badugu hori Zaporeak erakundeari buruz edo bolondrez bilakatu nahi baldin Bai, hoberena, dorretxena da, zaporeak.eus horretan sartu webgunean, eta hor normalean badago informazio guztia, edo festa hoiena, edo horren barruan ere egongo da, bolondrezan horbaitek nahi badu parte hartu hor Lesbosera joan edo, egongo da badago galdetegi bat, galdetegi ez bere datu personalek eman, eta esan prest nago, eta esango dute noiz den aukera nola egiten dien txandak. Edo nahi badu norbaite, Zaporekoekin kolaboratu beste modu batera, jarri harremanetan eta erresa da. Beti atea irekia gaude, zairekin dugu, edo norentzat eta nahi duenerako.